Sagardotegi demoraldia hasteko oraindik hilabetetxo batzuk falta dira, baina sagardogileak jo eta su ari dira lanean. Zarauzko Arizia sagardotegiko arregi familiak prozesu guztia egiten du etxean, hasi eta buka. Etxeko sagardoa, etxeko sagarrez egina. Joseba Olagarai bidali dugu laguntzera. Jota fogo hasi gara, sagarrak botatzen eta lurretik biltzen ere, nire estilu aldrebes xamarra, ez? Bai, kasiko zu, nezbet. Denborakin, zuek etxeko sagarra dituzu, etxeko lur sailetakoak eta bertakoa bakarrik. Bai, bertako bakarrik. Eta bari desaz batzuk. Bati bat itxeko ibiltze deu, kanpotik hartzen ba, kanponek bari da asko daue. Azkenen zaila da kontrolatzen. Gunei deu bertako egin, eta bertakoekin estilo bateko zahardu egin. Eta horretaz aparteko zahardu egite deu, egiten zaiatzekea, bizitasun gutxi guna. Gozua baino, zua bia, gehiago du. Behin sagarrak urdian ditugula, guain nora guaz? Oan prentzara, bodega jongo da eta prentzatu ingo ditugu. Zema sagar dara mazkigu? Hemen 1.200. Zenbateko lur saila duzu hemen, Juan? 3 hektarea eta erdi. Eta dena etxeko sagarrekin bertakoa. Dana etxeko zaharrekin. Hobeto kontrolatzeko eta gehiago nahi duen baridadea jarrita. Bestela baridade asko dago eta kontrolatzen zailago da. Aietu gara gure sagarrekin honat eta guain zer egiten duzue. Zinfinen bitartez, gure damaki eta matxakara iztea. Matxakar zaharra lertu diteu. Zanpatu, bombakin hartze hori txikitutakoa eta prentzara sartzeo. Eta prentza egiteko zumo egin du. Gero fermentazio batko hartze dugu. Zue prozesu guztia erabat mekanizatu duzue, garai bateko egurrezko dolarerik ez da hemen. Ez, dolarerik ez. Gaur egun erabiltzen dugu prentza pneumatikoa eta zinfina eta matxakareia mekanizatuta daude. Eta sagardo gordetzeko barrikarik ere ez da. Ez, gaur egun erabiltzen dugu deposito acero inoxidablezko deposituak erabiltzen ditugu. Eta mustu egindakoan eukitzen dugu 24 bat orduz dekantatzen, poso handiak eta bera eroitzeko, eta hola gero pasatzen dugu musto garbi-garbila bomba baten bidez depositotara. Eta orain honena falta da, probatzia. Txutx! Zago, xua eta ze hona. Bai, aurten sagardo hona etorriko da. Jala den, Xabi, zure hemen ez, Txin-txin!